Baina primizia bat daukagu. Badakizue Tolosako inauteritan hasi zela dena? 1981. Tejero. Tolosako inauteriak. Bazenik den amurizak gaupasak egin izan dituela bere bizitzan. Bertxotan noski. Drogarik hartuko zuten. Ahora que los carnavales no están proscritos, han comenzado a reverdecer por pueblos y ciudades de España. Su coronel Tejero, zaudela diotero, burua galdurik edo. Ia kolpera piztu dituzu patxiko eta karrero, jarri duzu pertza bero, preso omen zaude gero, mariskoak egunero. Berak kotxaue, edo ez dakit, seguru momenturen baten eukizuela, imaginatu zuela hori anonimoan geratuko zala jenteak ez zuela ezagutuko artean Euskal Herriko txapelduna zala. Euskal Herriko bertsolari txapelduna zala, bera. Bueno, biok batera hasi ginen, eta, bueno, zan, karretillarekin, taka heldu taberna aurre batera, antxe, taka geratu, jendea dago iauteri giroan, liston zaratak, emetik, handik, eta bosgorailu batekin. Bagenen bosgorailu bat, polita, ondo, hola. Era, teoria, xirimiri bazanan, eta aterki erraldoi baten geneukan, gogoratzen dut, aterki mensoa. Eta oso zarra, eta antxe, hasi zan, lehenengo kontakizun horrekin, maternidadera, eta ez dakizer, eta bueno, jendeak hasieran ez zigun kasua handirik egiten, baina beriala zabaldu zen, hortik Xabira Muriza dabil. Hasi zaigun jendea... Biltzen biltzen ez pasan bagu joatak ginen, orduan jendea inauterietan, han kalean, badaude mugimendua, baina jendea geldi dago, bueno, horrela, zerbait jartzen baduzu tartean, begiratzen dute eta inguratzen dituzte, eta gero eta gehiago eta zerbait hurbiltzen bazara eta kantatzen da. Gainera, ulertzen badizute, sortzen da, 500 lagun berehala inguratzen ezkizu. Horrela pasatu genituen gora eta bera kale printzipalean Tolosan 11etan edo hasi eta goizeko 5-6 arte. Deskriba ezina da. Zuen performantzea... Momentua, zezan, amaieran, hasieran, oso kontu prosaikoak ibili zituen bere bertxotan, umorea eta ez dakizer, eta horrelakoak. Baina nik esango nuke, Hiruetatik aurrea, sartu ginala Tolosako kale nagusian. Ordurako gure atzetik zetozen igual, 700 pertsona. 1000 pertsona egongo ziren gure atzetik. Kalean, isiltasuna zan, erabatekoa. Iauterietan, hori esanen biharra da, iauterietan, ordu horietan, dana lepo eta isiltasun. Totala. Eta Tolosatik euskal rock radikala, euskaraz eta batez ere tropikala. Bai, izan ere, ertzainak taldeak zerbait urratu baldima zuen bide berri bat izan zen. Euskaratik askok uste zutelako apurketa hori benetan gauzatzeko ingelesez, espainolez, gaurko guna goratzen duzu zinen, euskaraz ere posible zela frogatu zuten. Lehen ikusi duzu Tolosako inauteritan hasi zela gau psikotropiko ura, baina, aizue, egun batetik bestera, aurretik posible etzen hori, proiektu hori, honezkero euskal rock estenan, esan dezakegu jaun eta jabez, baina posizio edo postu indartsu batean bai. Orain behar bada aurkezleak egingo ez dizun galdera bat egingo dizu zeni, nostalgiatik baino lehenagotik nator, aurre ertzainetatik nator. Ni gau ertzainak sortu aurretik, zagun handia, lagun handia, lanki handia izan nuen. Eta hauek basabiltzan proiektu horrekin, da esan zidanean Josuk bere etxean, esan zidanean ertzainak izena jarri behar ziotela taldeari, esaten nien, baina Josu, baina nola, baina Josu, baina ertzainak nola jarriko diozu talde bat di, baina... Izan behar zen euskeraz, modernoa,
eta baita ere izan berzan provokatiboa. Lortu ez denuten. A ber, zaidazu ez zein izan ziteken gure izena. Hori izan berba perfektua. Ertzainak, jarri genion H bat, artean eta berriki ziralako H-ren inguruko eztabaidak, Euskaldun zarrak eta berriaen borroka horiek, H-a bai, H ez, guk H-az jarriko, moderno, egingo dugu. Provokatzaileak behar ziren izan, rock'n'rolla batzokian, drogaka ekan, eta horrelako historiak. Eta egurra banandu leku guztietan. Oso independienteak izan da, eta giro politiko nahastu hartan, beste ikuspuntu ezberdin bat eskaini behar genuen. Kaletik ataratako ikuspuntu bat. Egurra banandu esan duzu. Eta hartu, bai artistikoki eta baita bestela ere, hartzea, horregatik izan zan oso importantea Gasteizin izatea. Gasteizen, jendeak ez zekien zer esaten genuen. Esaten genuena, hasi izan bagina Tolosan, hartuko genuen egurra, bigarren egunea akatuak izango gineken. Gasteizen ez, Gasteizen publikoa edo jendea zan erdalduna, baina gehienek zaukaten sentipen hori baskoak ziranak kalean euskeraz kantatzen zuten. Eta tabernatan euskeraz kantatzen zen. Baina jendeak ez zekien euskeraz hitz egiten. Bazan euskeraren aldeko jarrera bat nola errekuperatu beharreko zerbait bazala, eta orduan euskeraren aldeko jarrera bat bazan, baina ez ekiten euskeraz. Orduan esan genezakian nahi genuna, tranquilamente, inorezan enteratzen, eta utzi ziguten bizitzen. Beste leku baten, auskalo, sekretatuko zen. Hasi zinetenean beste leku batzuetara joaten, ulertzen esan tokietara joaten? Egurra hasi ginen banatzen, baina aldi berian, eurek hasi ziren, besteak hasi ziren egurra hartzen be bai. Hor, garbi geratu zen denbora oso gutxian, Euskaldun asko pasatu zirala. Esatetik hori rock'n'rolla, hori ez da Euskalduna, hori kanpokoa da, hori da estranjeroen kontua eta ez dakiz zer, eta horrela hasi ziren pentsatzen eta hori entzun behar genuen, askotan. Baina denbora gutxian diskuatara eta leku tabernata guztietan jarri zutenean, Daira, kontatuko dizut. Joder, hau ez dakit kontatu, Jordan, igual hau moztu duzu. Zu kontatu, gero etxeko lanak egingo ditugu. Ni urtebirekin joan nintzen familiarekin Gasteizera. Eta Gasteizen, nengoenean, banekien. Ni nintzala hangoa. Nire familia ezberdina zala, ezala gure mundua. Eta sentipen hori beti eduki dut. Hala ere, ekitaldi hunkigarri izango da Barakaldokoa, Gari, Josu denakor, kuleroak botatzen, sujetadoreak, aldunak, politi izango da. Bai, eta Gasteizen izango da azken agur hori, benetazko agurra dela dio Josu Zabalak, sinetsita dago horretan, baina aurretik zor bat badute, eta zor hori kitatzeko bi hitzordu, Barakaldon jendetza bilduko delako, sarrerak agortuak lehen hitzorduari begira, bigarreneko asko eta asko honezkero bideratuta badaude, Barakaldokoa hunkigarria izango dela, hori aurretiaz ere ziurtatu dute ertzainak taldeko ordezkariek. Gure jarraitzaile izan direnei, festa handi bat ospatzera, konbidatzeko eta espero duguna da hori, gau ederra, gau zorgarri bat sortu eta pasatzea. Eta gero, bukatzen da. Eta gero bukatzen da, betirako ganera, gure aginetan, bukatzen zaigu. Saiatuko gara alde batetik, gure emankizuna, segurazki berbera izango da, leku baten zin bestean. Aldaketa bakarra izan daiteke konbidatuen presentziak, eta horiek eragina izango dute. Eta gero, emozionalki, ez dakit niretako, behintzate Gasteizkoa da, ez dakit,
hau dena egiteko arrazoi nagusia. Eta uste dut hori emozionalki izango dela, aparte, azkena. Eta horrek ja marka handia dauka, izatea azkena, sortzen ikusi gintuen hiria. Eta egun horretarako espero dugu garai hartako lagun piloa elkartuko garela. Orduan segurazki gure behintzat niretako importantena izango da hori, baina gu guaz danetan dana ematera. Hau da guretzako azken aukera, geu izateko ertzainak geu jarrita. Hau da hasieratik esandakoa, atxekin jaio eta atxekin hil ertzainak. Aipatu dizuegu atarikoan, Tolosan abiatu zen hori, honezkero behin betikotzat hil erail egingo dutela, akabatu, harakiria. Zenolako harakiria izango dute da? Aitak hilko aldu, bestea, ala besteak aita, ez dakigu. Baina honezkero, kolpez-kolpen zertxo baita horretu digute. Hilketa ere preparatuta dagoagu, Ni izango naiz hiltzailea. Bai, bera. Ja, adostu dugu, ja kontratu egina dago. Baina hilketa fisikoa, Ez uste, hilketa fisiozkoa. Preparatuta daukagu. Falta da data. Ez dakit data hori bat. Data gaztizkoa moduan, oindi jarri gabe da. Baina, bueno, jarriko dugu. Baina helburua da Gasteizera heltzea. Han sortu eta han hil. Orduan, ekin zer? El Día de la Bestia piztiaren eguna munduaren amaiera zer? Ez dakigu, baina benetan intrigatuta utzi gaituzte Xabier Amurizak eta Josu Zabalak kolpez-kolpe platoan utzi diguten lekukotza honekin inoiz entzungabekoak aipatzeaz gainera, ertzainaken akaberaren, ez dakit, eszenifikazioaren gauza batzuk aurreratu dizkigutela. Edo nola ere, elkarrezketa oso sorik eta polit ikusteko aukera izango duzue, laster astonetan eta esango dizugu guk ere webguneko klikak nahi ditugulako.